Txaldeon. Txaldeon. Joxe, astarbe, Beethoven. Beethoven, Gutzako Beethoven. Astarrentzako. Eta Beethoven, nondik, por cierto? Nondik, Nondi dator? lehenengo dantza taldearen urtean, Lehenengo dantza taldeen lehenengo urtien, asteargan. bai, Bai, 1977an, esaiatzen hasi ginen nien txistulari dantzarekin, bai. erakustezuna Martino Ormazabal, alakoten txistulari jo, alakoten, musika Beethoven. Eta oita bikote zidan, Beethoven esan nahi den aurrian, da denak Beethoven, herri guztien zabalduz. Eta gara arte. Musika Beethoven, zentzen. Musika Beethoven. Bai, deio egin zuen Martinek eta hola, Martine kulpa hori. Martina jarri zian izena. Erra. Bueno, da, miel Joxe astarbe, Txaldeon, da, eskerrik asko, inguru honta hurbiltzen usteagatik. Eta elkarrezketatxo hau, ematen usteagatik. Hoxeneko nuke, pixka zure berri izaneko nuke, asko bat go, baina, bueno, zure hautik ere entzun da, hobe. Eta pixka eta hasineko nuke, pixka zure biografi txiki bat ingo bat zeniko. Bueno, jaioa, Menditxola baserrian, 1955 urtean, eskolan, lehenbizi, komentu editzen ginen orduan, goiko kulturetxe zaharra. Kulturetxe zaharra. Horri nintzen, 9 urte arte, 10 urte arte. Joan dikan, urte pare bat, nazionaletan, eskola nazionalak. Biba Espainia eta Karazor kantari. Ez? Udaletxekoak. Bai, udaletxekoak. Udaletxean. Bai, nazionalak, udaletxean. Egunero Karazor kantatzen ginen. Eta joan dikan 10 urtekin zemila jo nintzen. Satorraren 3 urte, Satorraren 3. eta urte bete Donostin, 4 urte. 15 urtekin atea, erraniko EPO, 3 urte, eta lanea. Lehenbizi martutenen, martutenen enpresa batean, taller batean inituen urte tardiola. Handik atea eta egunero karteta, taberna. Trinketeo taberna, ditzen zaiona. Egunero kartetan da, pixkat berotut etxea egunero. Ola izin zala zei, soldauzka jun, soldauzkatik etorri, han pixkat, soldauzkan bergarako batek pixkat ez natu zizian, ala ja ikusi erazi, ez dok 13 orduan sortu zen. Eta euskal munduan sartu zian, eta erabaki nuen, txistu ikastia. Eta zin izan, Donostiko konservatorion, txistu bakin. Hoi zenbat urtekin? Soldauzka etorri eta 23 urtekin. 23 urtekin. 23 urtekin. 23 urtera arte, musikakin etzen nolako harremanik izan. Bakarrik kuartelian, bergarako zeharrekin. Ja, kanpamentu harrakan egin gendun, da ja movida azaldu zen, etan zeak, pintada egiten da, azaldu ziren aurreneko zeak. Orduan, elgenekin zertzan, movida izan duzala, eta zeak, komentatu zuen da. Eta gero honea etorri, eta bergarako zea bat, eta jo, ez dok 13, eta ni zertzan enakila, orduan zen, sortu zen. Benito eta Mikel Aboa, eta horrela, orduan, zizan pixkat zehatzen, eta bueno, inituen 5 urte konservatorion, bi Isidoro Anzorrenakin, eta 3 Javier Hernández Arzuaga. Zuzenian ja, txistu ikasketak. Zuzenian, Bai, solfeo egite zer gabe. txistu ikasketak. Eta nahiela hasi nintzen solfeo egiten. Inituen 5 urte solfeoa eta harmonia 2 urte. Eta gero handikan, Donostiko dantza talde bat, Izarti dantza taldeak, Nola izena? Izarti. Izarte. Txistulari behazitxua eta juntzia Donosti, arduraduna Donostiko konservatorioa irakasleak initzen zuen, irakasleak pentsatu zuen, dekin jotzen zuen Carlos Pascual. Bai, Eta nahi, argi dantza taldean sartzea. Zeren eta rodaje egiteko eta oso ona zara dantza talde izatezun, da anazi zaitezte. Dola ginen dantza taldean, eta debutatu ginen 1972ko ustailean Kanbon. Eta lehenengo urtea pasa ginen herritik kanpoa, herri inorketzakin ez erraniko txistularik etortzen ziren festetan. 15-20 laun mutuko eskorak, gaztiak, aurrak, neskak eta mutuko eskorak.
Eta lehenengo debuta herri nola izan zen? Diana o nola? Ez, Astigarrekin o nola? Astigarrekin, ez nozu. Lehenotxo izan. 1973an. Omenaldi jaite zioten erremotista profesionala zein zen, zera. Hauen diet, izazkunen osaba. Berdin du, gero guatzen bazea esango dugu zola zen. Bueno, Ez importa. eta haren omenaldin, da orduan jo ginen harekin, eta momentu hortan bertan, etorri ziren agintarik federazioko, pelotako federazioko, eta Donostiko orduan zen Donostia zen hondik. Donostiko agintarik eta federazioko. Eta kalia, pelotari galeare orduan inauguratu zen. Pelotari galea erosiketik kutsara dikoan kalioi. Eta izen horregatik jarri ditzaion, omenaldi horrengatik edo ez dakizu. Igual bai, Igual bai, baina ez dakit. Bale. Abarrategi, Juanito Abarrategi zen, pelotaria, kauen die. Juanito Abarrategi. Horren omenaldia. Eta gero, kalia inauguratu, eta junginean frontotea pelota partidua zen, puntistan pelota partidua gaztiena, Antion Almorza eta Lujan Biganatiak eta beste bat ando ingu da. Lau pelotarik. Eta hain pelota partidua, eta gero afaltzea, aiketxea guntzian Abarrategitoik, eta gero etxetikan soziadea eman. Eta afaldu ginen, gu Pascual Beandre gaiagin zen, eta barruan, amazenia jarri ziguten. Eta gero, bukatu zanean jo ginen Bizkaino, orduan uga bakarrik ginen buruz da. Bizkaino jo ginen. Eta bueno, jo handik aurrera etorri zen festetan, jotzen ginen horren urtean festetan. Horren urtean festetan, bi neskakin. Bat gaurko hundian dago katedraduna organokua, Loreto Fernández Dimaz. Donostin, katedraduna. Ugarrek etxistu jotzen zin ugarrek eta belaun batek. Aibilak eta gu hiru lagun artean festetan hon ginen. Santilla bezperan da Amargina bezperan. Urren urtean, Donostiko datzetaldiak egin ginen, eta hartu azakaten egun fetxak, urtero zenperen jotze ginen. Zenperen jotzeko, orduan, urte hartan etorri zen Peter Kresalako txistularekin. Haik, zehatu ziten. Eta handik aurrera ja beti Astigarrako. Eta 70 hasi zen Astigar da behakin. Soka dantza eta... 70 hasi zen Astigar. Astigar dantza elkarteko sorreran, bertan izan zinen. Bai, gukin hasi ditun, Astigarreko. Nola izan zen? Astigarran bazan zerbaiteko gogua, dantzarako... Gaztia baziten. Ez que etzioken ezerre. Astigarran etzion ezerre. Pelotari batzuk afizionatutan, Publian Josimari Garmendia, Sanzen dazean, kain ziren. Etzion ezerre. Sortutako... Bai, movida hortan... Zure saltxetan, edo zure gana etorri ziren laguntza eske txistu. Ni Jose Bardo, lan nekien Jose Bardo sartu zion, da animatu ziren. Animatu zerta? Sartzea, Astigarren. Eta behin sartu zinela, pixka zure lana o zure aportazioa, nun izan zen edo, nola? Zertan? Txistu jotzen, dantzarekin. Baina geho, hau daton urteako pentsatuak garnik ikia. Astigarren zakan, musika eskola bat. 1919tik, ez, 1916tik, 89. Astigarren barruan zeon? Musika eskola. Gaxi hor dokumentuk, udaletxeko dokumentu eta dena da, kaxit. Udaletxiak azkenik urtean, dokumentu zer dira, klaro. 87an sortu zen udaletxia, eta behatzi arte ondo gineanku. Udaletxien batean egin klazia gainez. Musika guztien, Astigarrako gaztiei. Bai, solfegua, instrumentuk. Manuel Serra, eta nik, sinadura azaltzei da Manuel Serra, eta nik, neriak. Eta berten irakasle? Bai. Zu irakasle? Bat, irakasle bat. Manuel, Susanare aurkia, bai. Susana, Dondu zen, gukin hasi zen ikasten solfegua, baina gero irakasle bezala. bezala jarri zen. Manuel,
zein gehiago, Isabel Luna, Bai. urte bete matzun horri. Lehenengo urtea, ugatan izan du ginen. Hanbeste jende apuntatu zen, erran eta tudela baina, Hainbeste jende zenbat, 200. 200 pertsona. 200. Eta horiek solfeo ikastea izango genuke edo instrumentua ere? Solfeo bat instrumentu, baina jendeak etzakin hori zertzen solfeo bat, nobedadia, no. Hoi, azeginaren ematen martxun, urrengo urtea hortan bertan, irail urrian hasi, bigarren kursua, eta borratu zidan 100 baino gehiago. Hasieran herrian beste zerrez. Beste zerrez, eta bai, eta denak gu. Lehenengo urtean gainez eman ginen, komentuko, komedorien. Isabel Luna, beltzak, utzintzun, ikusi zunean hori. Beltxa gaztia, 13 urte. klasiak ematen zutxun, 14 urte, eta ni ikasle nintzen, eta autoridaderik ez, eta orduan, Joxo Ardo, alberro juten zen, pixka bat ordena jartzen. Bai, 5 urte jaztitun solfeuak, hasi zan nien. 5 urte. Bereziki orduan, astigarren, zure aportazio izan da musikaldetik. Bai, Txarangan bat bazan. bai, baita ere. 82 batian azaldu zen, txaranga. Reala lehenengo liga irabazi zuen. Orduan nintzen dut. Bai. Gu jungina urriara, aurrekin, dantza aurrekin. Eta han gaudela, asmoa gine urbia juteko, aratzazu iritsi eta zui jazean da zen iozik. Berakuan, bazkautak berakuan gatozen atzaleko bostetan, partidu gaitzen, erarena, azkeneko segundutan gola sartu, txapeldu batea zian, herri etorri, eta txarangatea ginen. Eta ibilizian gaztiak txarangakin, da bat junkal horren bizigan. Eta txarangan atea zineten horiek astigarragan ikasitakoak ziren? Zuek erakutsita instrumentera? Batzuk bai. Iñaki Arzailuz, hoi bai. Bestiak iztakit, egon zen. Zuk orduan txistuatzen jotzen? Bai. Bai, esan ez du txarangan. Txarangan klarinetia. Klarinetia beste nun beten ikasiko zen duen, edo? Klarinetia ikasi nunik, 3 anaizian Donostikuk. Jotzen zuen erraniko bandan, trompeta, bombardinoa eta klarinetia. Bombardinoa da, urte batien etorri zen honea txarangan jotzea, eman bombardino paeta kontrabota, handiken batzu eta azaldu zen da, diru eskatzen, bombardino esteko. Bombardino esteko. Daños y perjuicios, esaten dana. Eta nik nintzen Donostia ikastea horrena, oinan jana. Donosti nik ezin. Intzen nintena egun hortan, mendigan beratzen duzela, orduan erabaki zenuten elkartu imarra dakau. Zen hor, bakoitzak ikasiko zuen. Baina aurretik ja jotze ginen. Aurretik jotzen zuen. Bai. Orduan elkartu gila ospatzeko pixkatzea realen zera.